3 sorta dira, eta lehendabizikoa badator korrika, izenak dioen bezala, korrika badatorla iragartzeko jarduera sorta ditugu. Bertan, B mailetan aneri egindako elkarrizketa bat da oinarria, gero, korrika laguntzailearekin lotutako istorio hunkigarri bat, eta gero korrika kanta ezagutzera emateko eta kanta ikasteko jarduerak. Baditugu aurrez aurre aritzeko ikasmaterialak, baditugu autoikaskuntzan aritzeko materialak eta baditugu online materialak. Bigarren sorta jolas bada, korrika ibilbidearen jolasa. Ibilbidean egin behar dana da Atarratzetik Bilbora iritsi, bai? Horretarako galdera batzuei erantzun behar zaie, eta lehen esan duguna formatoan, hemengo baliabideetan izango dituzte bai paperean galderak, baina bestela badaukagu online fitxategia ere. Izango dira korrikari lotutakoak, besteak euskarari lotuak eta besteak geografiari lotuak. Korrika historian, hain zuzen ere korrikaren historia ezagutzera emateko, jarduera, ikasmaterial sorta da. Jolasa ere bada, nahiko du jolasetik, baina paperean ere eta ariketa formatoan ere egin liteke. Badira 3 atal, jolasak baditu 3 atal. Lehena da 80ko hamarkada, 80ekoa eta 21. mendean. Batetik erakusten du munduan 80ko hamarkadan zer gertatu zen eta bitartean Euskal Herrian zer? Euskal Herrian korrika sortu zen eta pixkat horren inguruko jarduerak topatuko ditugu. Hemen aukera dugu, egun ezberdinetan egin nahi izanez gero, eta hori da, bai. Bideo batzuk izango ditugu, azalpenak eta ondoren galderak. Zentzu honetan, aipatu nahi nuke, azken jarduera edo sorta honetan, lankidetza txiki bat egin dugula Euskal Gorren Federazioarekin. Harremanak aspaldi genituen, aekak eta, harremanak atzetik datoz, baina, korrika bazetorrela baliatuta, hola, elkarlan txiki bat egin dugu eta horregatik 3. sorta honetan, halako bideoetan, zeinu hizkuntza erantsi dugu. Eta gero, atal bakoitzaren amaieran, jolasean, kajut bat izango da. Eta, hoxe, ea adibiligaren ikusteko. Unitate didaktiko hauen helburu nagusia korrika ezagutaraztea da, baina korrikak beste helburu batzuk ere badauzka eta guk horiei ere erantzuna izan diegu. Besteak beste, euskararen aldeko jarrera sustatzea, baita kontzientzia ere, euskararen erabileran eragitea ere, eta gero euskal kultura transmititzea eta baita kultura referenteak ezagutaraztea ere. Ohiko moduan 4 unitate didaktiko sortu ditugu, adin bakoitzera egokituak, eta kasu honetan erabaki dugu korrikaren onomatopeiarekin izendatzea, bai? 3-6 urte bitarteko aurrentzako xingi-xango, 6-9 urte bitarteko ikasleentzako txipi-txapa, 9-12 urte bitarteko gaztetxoentzako nis-naska, eta 12 urtetik aurrerako gazteentzako darrapataka. Eta gero ohiko moduan 2 atal nagusi izango ditugu eguneak. Unitate didaktikoen atala, ikasleei zuzendurik dagoena, eta gida didaktikoena, irakasleei zuzendurikoa, eta bertan topatuko dituzte jarduera bakoitza gauzatzeko behar dituzten bai txantilei, informazioa eta dena delakoak. Aurtengo berrikuntzetako bat da zirkulazio autonomorako jarduerak prestatu ditugula. Orain arteko jarduerak zian asko modu gidatuan eta ikasle guztiak aldi berean egin beharrekoak, baina badakigu eskoletan ere badagola beste momentu batzuk aukeratzen dituztela ikasleek guneetara joateko, zirkulatzeko, mikroespazioetan aritzeko, eta iruditu zaigu korrikak ere hor izan zezakela bere txokoa. Unitate didaktikoak 2 astetan zehar gauzatzeko proposamena egiten dugu, baina jarduerek urrunkere bat baduten arren, nahi eran erabiltzeko modukoak ere badira, eta hortaz irakasle taldeak erabakiko du, ze jarduera gelaratuko dituzten eta zeinez, eta nola egingo duten ere. Hori bai, askotan azpimarratzen dugun kontua da, garrantzitsua dela horrez plangintza txukun bat egitea, ikasgai desberdinetan egin daitezken jarduerak proposatzen ditugulako, eta baita irakasle desberdinek egin ditzaketenak ere, eta hortaz komeni da aurrez pixka bat antolatzea hori. Baita kidetze planak ere proposatzen ditugulako, adintarte edo adin desberdinetako ikasleen arteko kidetzeak eta guzti hori antolatzeko planifikazio bat egitea garrantzitsua da. Badago beste jarduera bat, orain honetan diseinatu deguna,
korrika pasa eta gero egiteko, bai? Hurrengora arte izena du, eta honen helburua da pasaden korrikaren esperientzia horiek eta bizipen horiek pixka bat jasotzea, bai? Hori txikienen kasuan. Eta koxkorragoen kasuan, azken egun hortan Bilbora iritsi denean eta lekukoaren mezua irakurri dutenean, mezu hori irakurri, interpretatu, idazlea nori izan den eta pixka bat aztertzeko. Eta honen helburua da, beraiek ere konturatu daitezen korrika bukatu dela, baina euskerarekin daukagun konpromiso hori ez dela bukatu. Eta horregatik betetzen dute fitxa batean, 25. korrikara iritsi bitartean, beraiek euskerarekiko ze konpromiso izango dituzten jaso behar duten dokumentu bat, bai? Adiraziz bezala, orain arte landu deguna eta kontzientziazio ariketa desente egin ditugu, baina ez da hemen bukatzen, baizik eta honek ere jarraipena izan behar du. Genuke nahiko ludikoak eta atseginak diala, ohiko jarduerak izango ditugu noski, petoa dela, ibilbidea dela, ohiko jarduera hauek, eta aurreko edizioetan bezala ipuin bat ere izango dugu unitate didaktiko hauetan. Goiaz Labandibar arduratu da ipuina idazteaz, Kea eta Gar izeneko pertsonaia batzuk dira protagonistak, nolabait euskararen iragana eta etorkizuna irudikatzen duten pertsonaiak dira, eta Nerea Arriola aktorea izan da ipuinaren interpretazioa egitaz arduratu dena, eta bideoa ikusgai daukazu webgunean bertan. 24. korrikaren omenduari ere jarduera prestatu diogu, bai, Herrigorari kasu honetan. Txikienen kasuan helburua litzateke Herrigora zer den azaltzea, zer egiten duen, zer eskaintzen digun, beraien saskien bitartez, eta bete behar duten izkizopa baten bitartez, gero etxera eramaten dute, eta etxekoei ere ematen diete Herrigoraren berri, bai, saskiren bat edo erosi nahiko balute. Eta koxkorrenen kasuan, pixka bat sakontzen dugu gehiago, Nafarroa garaiko hegoaldeko egoeraren inguruan, bai? Hor Herrigorak egiten du lan bat agerraldia izenekoa, pixka bat euskera suspertzeko helburua dutena hegoaldean, eta kasu horretan gazteek ere prestatu beharko dute beraien saskia eta pentsatu beharko dute zein egitasmo egingo luketen Nafarroa hegoaldeko horrelako herri batean euskera bultzatzeko. Beste jardueretako bat bada, aurreko edizioetan ere jarri izan deguna dantzara plazara deiturikoa, Siberiutik mendebaldera bideoklipean agertzen diren dantzariek sortutako koreografia da, bertan proposatzen dena. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberiutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Korrika, arranduaren negaldia lumadi berria. Korrika, rintzi zarra pao gaztetan, gailur berrietan. Beste jarduera berezi bat lekukoarena izan da. Kantaren bideoklipan agertzen da Jose Ramon Andaren eskulturak agertzen dira, eta erreferentzia bat egiten diogu jatorrizko lekukoa Remigio Mendibururena nola izan zen, ondoren Juan Gorritik kopia bat egin zuen, eta lekuko hori hautsi zenean bere semeak Jon Gorritik egin zituela konponketa lanak. Eta hartara ikasleak gonbidatzen ditugu beraiek ere diseinatu izatela, noizbait berriro lekuko hautsiko balitz, beste diseinu bat edo beste proposamen bat lekuko horrek jarraipena izan dezan. Ikasle koxkorrenentzat ere beste bi jarduera prestatu ditugu. Bat korrikaren aizpena, dakizuen bezala korrikaren eredua jarraituz munduan badira beste ekimen batzuk hizkuntza gutxituen aldekoak. Eta ikaslea jarriko ditugu ikertzen, zein diren korrikaren aizpa horiek, ze hizkuntzen aldekoak diren ekimen horiek, eta pixka gehiago ezagutu ditzaten. Eta beste jardueretako bat, Jalgiadi dokumentalaren harira sortu duguna izan da. Eta kasu honetan, dokumentala 24. korrikan grabatuko da, baina dagoeneko trailerra bageneukan, eta trailerran ageri diren euskalgintzaren inguruko pertsonaia batzuk egiten dituzten adierazpenen inguruan hausnartu beharko dute, nolabait ikusteko euskararen egoera zein den momentu honetan. Eta horren inguruko lanketa bat egitea proposatuko diogu. Batu dugun jolas bereziena edo desberdinena 24. korrikaren iesgela da, bai? Jolas virtual bat da, jolas interaktibo bat da,
eskoletan, geletan ez ezik, etxean ere jolasteko aukera ematen diguna. Eta hartara lortuko genuke gure beste helburu bat, korrikaren gaia edo euskararena ez dadila bakarrik eskolan landu, baizik eta etxean ere familian jolasteko aukera emango lukena. Atarretzetik Bilbora bitarteko ibilbidea osatu beharko dute, tartean oztopo desberdinak aurkituko dituzte, eta oztopo bakoitzaren atzean galderaren bate aurkituko dute, euskal kulturari, euskerari edo korrikari lotuak. Ipitxapan ere badago erreferentzia bat egiten diona mundueneari. Munduenean badaude ipuin desberdinak, euskera ez dian beste hizkuntza batera ere itzulia dianak. Eta kasu hortan ere badaude hizkuntza gutxituetan dauden ipuin bat baino gehiago. Orduan, Txipitxapako unitate didaktikoan erreferentzia ere egiten diogu. Euskera ez dela hizkuntza gutxitu bakarra munduan, badaudela beste batzuk, agian gure ikasgeletan ere badaudela beste ikasle batzuk ere, beraien ama hizkuntza ere hizkuntza gutxitu hori dutenak, eta keinu hori ere egiten diogu ere beste hizkuntza gutxitu. Atarratzetik Bilbora. Tipitapa,